Ba, urrengo ekainako 26an eta urrengo uztailako 31an izango direla urrengo bisaioak. Ba, gonbidatzen zaituztegu, ba, gurekin errato ba, polit bat pasatzera, eta orain arte hitz egin dugu asko ume eta gurasoei buruz, baino aizue pos izan daitezke aitona monak, bueno, izte basa, ba, lagunak, berdin du. Gauza da hori, ba, txiki eta helduen arteko, bueno, pues harreman bat sortzea, bai, eta oso ondo pasatzera.